Mendian gora basoan jira ezin kalera jetxirik, hemendik itzulandik iesi basatzen gisa bizirik. Horra karlistak nun nola dira baldio zuten biririk. Arboltzarraren sustrai galduak ez dik emango zumuan, tximinirako naiz izan ona ukatuko dik frutua. Carlos bezala lizon dutua, zego bere partidua. Abek ditugu erlijiloko horma berriko santuak, Euskal Herriak helduzen ditu hornako apostoluak. Horra por nobis esan ezkero lerdeka mandamentuak. Zazpisa kristau amabi alperro gehi baserritar babo, haure biburu Santa Cruz gero azkeni berriz totxabo. Religioa itatu ezkero baserritarrak akabo. Auzokoak enpanpantxo dira handik dakarte guztian, haien txinguka karlistak berriz zintzilika miseria. Beti honela juntatu ziran goxetan